eta badaz, bortxaketa kasuak. Bai, eta gero adibidez Jordaniaren kasuan, gazte-gaztetan ja eskontzera derrigortzen dituztenak, pobreziatik ateratzeko eta honek igual beste dokumental baterako ematen da, baina adibidez Jordaniaren kasuan ikusten gabitzena da azkenengo urtietan joaten diela bidaian Arabia Sauditik, Kubaitik eta Katarretik olako jeke aberatzak, olako casting bat itxera eta erabakitzera zen neska gustatzen jakien eta eskondu itzen dien neskekin, familia zineinez, beurekin eskonduz gero, pobreziatik aterako diela, edo aukera gehiago edukiko dituztela, eta orduan, kasu askotan, gizon hauentzako da laugarren emakumea, edo hirugarren emaztia, eta gero askotan gertatzen dana da, haurdun geratzen dienean, senarrek abandona guitzen dituztela, eta orduan berriro bueltatzen diez, kanpalekura, haurdun gainera, eta holako kasu asko bebadaz, bai.